Aldiko kalea ez da noski oen bezalako garbi oten. Zeratik ez zen oten bezalako garbi? Errexe da. Orduan, kale basarri asko zehon. Nik kale basarrik esaten diot, kalen etxetari opitzi zituen ganadu txerri, behieko txerri opitzi zituen ari. Asko ziren, gara jartan. Nien honek, util gaztean izenen, behatzi ezotzen dituen, kale bera bakarrik. Zagoski, gano du atea iten zan. Eta asko, duten ziren, fronto dianion aska hundido da zion, da du diatea. Eta ganadu guiata bera, pentsatuko zuen, nahiko ximo horatzen zara kale. Ebiten zuen, nahi besten. Baina bestela. Baina horrek, ikine alde bat zerrezita, bakitun bi alde. Bat alde hona, eta beste aldea, okartxamarra. Alde hona zein zan, abeda. Garai hartan, ikusteko esaten zan, mitxiku eta enarak, ze abiadorokin pasatzen ziren kale, ian lurri ikutu, kale eta kale goian, vuelta man berrize kale beraino. Ian lurri ikutu, sin horren eltxok jateko nahi hau irikita. Hoxe. Eta hain egaidearrek ikusteko esaten zan, oso poite zan. Baina, esan duten bezala, beste aldea okarrare basun. Zergatik, orduan, beti bezala ume jaiozen ziren. Da umek bataiatu itzen ziren. Utur esan, eta ezen ziren, edizeko ataritik, umea bizizan etxean jo, umea ematen zuen garaie, gure familiarrak, diru botatzeko ume. Eta, umek oso askarrak esaten die, oso ondo dakien nahurtzen gauzek, oso ondo. Eta, ondo nahurtze zuen, dirue nahikoa bota zuen, edo ez. Eta, ume iruditzen bali mazaioen, nahiko diru bota zuen, esin gelditzen zen. Baina iruditzen bali mazaioen, ez zuen nahikoa bota, hor hartzen ziren, buleka, ume lehor deitzen. Eta ume lehor hori haitzea, gurasoen zan luzagar izaten zen. Horren zaitzen zen beste diru biskat motatzen ere. Baina hori zan okarra izaten, Okarra zan, diru gure noak zan. Eta diru batzuk, txampon batzuk egiten zen, arren garkita, baina behitza beste batzuk esin horretartea. Eta umei etzitzen importik izaten, o arrengan ero izan, o ximo horreta ero izan. Burrukan hasten zen, dantxe, ximo horren tarten, diru arrabazko izan, jartzien, pentsatuko zuen bezala, xupun. Nik uste, euneetan,